Kaixo, ze izate ospatzen gaur hemen? Esplikatuko dio duzu? Euskaraz bizi. Euskaraz bizi eguna? Eta zein behar dezue? Kantan. Oi, abestu? Eta zer gehiago? Eta zer gehiago? Jokuk. Jokuk? Esplikatu, ze nolako jokuk? Dantza ere bai? Dantzatu. Erakusteko pixkat? Zer, ez datoz? Bueno, txoin. Bai. Egunon. Zer zaudete, ondo? Pozik zaudete? Zerret zaudete pozik ikastolatik aldein dezuenako edo? Bueno, ikusten dezue gaur aformarik eta ez digute jarri eta orduan kontatu berrekoa labur txamarra izan beharko du, zuek aspertu gabe. Bueno, gaur kontatuko dizuet ordiziar baten pasadizua edo ordiziar baten historioa kontatuko dizuet. Batiste triste du izena ordiziar horrek. Eta oso ezaguna da ordiziar hori. Urte batzu badituia eta jende asko ezagutzen du Batiste. Goizean goiz, ekitzen da, osatzen du, eta berehala hartzen da etxeko leihotik kalera begira. Kalean zer ikusiko, zer somatuko, eta horrela urte asko pasa ditu Batiste. Eta urte guzti horietan bere begiradan, bere aurpegian, bere begietan tristura nabari zaio. Eta noski, jendea galdetzen du, zergatik ote dago triste gure Batiste. Batzuk uste dute eguraldia dela arrazoia. Hemen Ordizian eguraldi txarra egiten duela, euri asko egiten duela, eta horrek sortzen diola nahi gabe. Beste batzu berriz, pentsatzen duen gaixo dagoela, eta gaixotasunak sortzen diola nahi gabea. Baina ez bata eta ez bestea. Udan ere eguraldi argia eta euritxo eta eguzkitxo egiten duenean, gure Batiste triste egoten da. Eta zendagileen gana juten danean, zendagileak esaten dio, osasunez oso ondo dagoela. Kontua da, azken urte hauetan, azken aldian, Batiste aldatzen ari dela. Eta, ia, oraingo Batiste aurpegian, zimur gehiago daudela, normala, zahartzen ari delako, baina askoz ere irrifartsuago dago gure Batiste hori. Askoz ere zoriontsuko sentitzen da gure Batiste. Eta noski, jendea jakin nahi du, zergatik ote da hori. Eta gure Batistek esan omen zuen lehengoan. Lehenago, triste egoten nintzen, leihotik begiratzen nuen, eta somatzen dituen ordiziar guztia, edo ia gehienak, gazteleraz hitz egiten jotasun. Eta horrein aldiz, ikusten ditut, ordiziako gehienak, edo gaztea behintzat, eta zuen batez ere, txapela gorrikin jantzitako, pixela gorrikin jantzitako hauek, ikusten ditut, kantari eta jolasean euskeraz ari direla. Eta horrek, izugarrizko zoriona ematen. Eta alabazan ez bazan, zahar berdinak alabazan, eta atera, Ordiziako plaza.
Orain, bakoitzak, irakasle bakoitzak hartuko du bere taldea eta antolatutako jokuak eta ekintzak egitea jungo zeate. Bale? Eta gero, eguardian 12 berriro hemen pailazoekin. Bale? Eguarte.